erronka zen harremanak sendotzea mendi taldearekin. Galdakaoko mendi taldearekin beti daukagu harreman ona, ze biok erabiltzen dugu leku berdina da, natura, mendia, basoetan ibiltzen gara, bizikletaz, eta gure erronka borobiltzeko pentsatu genuen, zergatik ez aulki egokitu bat mendira joateko, eta horretan sartu ginen aurten, eta lortu genuen diru kopuru nahikoa erosteko, gaur emon dugu aulki hori, federazioa kudeatuko du, baina gero elkarteren adibidez, ibilki elkartea eraman alokatu edo hartu aldu doain, eta pertsona guztientzat, bai txikiak, helduak, eta polita da, ze hau ez da bakarrik kirol arloan da, baloren arloan, postasuna emongo du edozein gaixotasun daukaten pertsonentzat, edozein diversidad funtzional, esaten den orain dela. Honekin aukera aukiko du, eta polita ikusi genuen egun horretan, erronkan, nola hiru pertsona, haien artean umetxo bat, lortu zuten Gorbeiako aterpera heltzea. Eta oso pozik. Bosgarren erronka eta beti postasunez.